orain ere montaia badutela ikusi behar dugu ze aukera ditugun. Egiten aldut fitxategi hau deskargatu, bai? PDF dokumentu bat bezala, JPG, PNG da olako fondo transparentea duten imaginak, edo irudi vektorial bat, hau adibidez laborategietan erabiltzen dugu konprobatzeko zer dagoen dokumentu horren barrenean, bale? Deskargatu dut irudi bezala, bai? Eta ikusiko dut, adibidez, dokumento bat prestatzen ari naiz Google marrazkiaren inguruan, eta egiten aldut hemen txertatu, bai, txertatzen dut, kargatu ordenagailutik, eta nik deskargatu duten, baina ze pasatu zait, dokumento euskaraz da, orduan, egin beharko nuke, kendu erdarako hau, bueno, hau aliatu baino lehen nahi dut irakutsi bertze gauza bat, bale? Google marrazkiak ere sortzen aldire dokumentuen barrenin. Txertatu ikusi dugun bezala hemen badugu marrazkia, bai. Egiten aldut sortu marrazki berri bat, bai, baina hau geldituko zen dokumentu barrenean, eta bertzea da kontrakoa. Nik sortu dut Google marrazkia, bai, nire unitatean laborategian, bai, sortu dut, eta egiten dutena da txertatu marrazki hori zuzenean Drive zerbitzutik. Bale, zein baditut azken erabili dutena da Google marrazkia. Eta aukera egiten dutela egiten aldut. Edo txertatu estekari gabe, hau da, deskargatu biharren argazkia igo, jarriko zuen ja argazki bat bezala, edo iturburuako esteka, hau da. Nik marrazki hori sartzen du dokumentuan, eta marrazkian egiten dituzten aldaketak, berrituko dira dokumentuan. Guazen ikustera. Txertatzen dut estekatik, bai? Oraia, hau egiten aldut nire dokumentuan nahi duten bezala, zentratu, bai? Eta ikusten dut konturatu naiz hemen dutela dibujos de Google hau soberan dela. Baut bi aukera. Edo ireki iturburua eraman entzitela Google marrazki dokumentura, berdinera, eta hor ja zuzenean eginen nuke, osten alduz, ente irekia dut, hemen egiten manun urratu. Hau, dokumentuan ez dut ikusten, baino eguneratzen badut, ikusiko dut nola desagertuko zaiten. Bai, gauza bera, tamainakin egiten badut hemendik tikitu, bale? Horiek izanen ziren pixka bat aukerak baditugunak gauza gordetzeko. Alde batetik, edo gorde deskargatu fitxategi bat bezala, bai, eta hau igotzen alko dutela, eta estekatu marrazkia zuzenean marrazkiatik. Gero ja, bakotxak egin beharko du ikusi zein den bere aukerarik onena. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.